gazteon lana de balde, esplotazioan trebe, 11 orduz 400 eurotan, ta egon beharra bare, askatasuna lortu behar da, bizi duin baten alde, bizi duin baten alde. Demokrazia, hitz nahasia, lapurtutako hipotesia, agian hemen dugu jadanik terminoaren krisia, terminoaren krisia. Erabaki biluzia, iraganari josia, sortzeagatik herri honetan aberastasun guztia, gure bizitzen jabe izatea ez aldugu merezia, ez aldugu merezia. Estatu baten beharra dugu, oraingoekin argi daukagu, gazteok gabiltz nora ezean, sarri enpleguz enplegu, lan finkoei ezin heldu, etorkizuna lausengu, zirraraz bozez lastandu, ta ingurukoei erronka hundi hau green ilusioz azaldu, independentzia indartuz gero, haize berri bat dakargu, haize berri bat.